Mondragon Unibertsitateak beste pausu bat eman du bailaran hobeto errotzeko. UESI fakultateak kampus berria eraikitzen dihardu Aretxabaletan. Dagoeneko lanak hasiak dira eta gu nolako itxura hartzen ari den ikustera etorri gara. Hor hiru faktore elkartu ziren, batetik fakultatea txiki geratzen ari zelako sentipena aspalditik zetorren, horrez gain bagenekien Goiena hiru produkzio zentrotan banatuta zegoela eta espazio arazo handiak zituela. Eta hirugarrenik Aretxabaletako udalaren eskaintza bat etorri zen, leku eskaintza bat, eta faktore horien baturaz erabaki genuen proiektu komun bati ekitea. Mondragon Unibertsitatea eta Goiena komunikazio taldea elkartuko dira Aretxabaletan, eta ziur daude elkarlana oso aberasgarria izango dela. Ez dago inguru honetan ikusentzunezkoen lan esparrua eta unibertsitatea elkartuta garen leku bat, hau izango da nobedosua seguruenik, baina pentsatzen dut fruituak asko izango diala. Esaterako praktikak egiteko modua, ikasleendako arrazoa izango da, eta guretzako arrazoa izango da hori eskaintzia, edo tutoretzak emotea, edo programa batzuk aurrera ateratzea. Guretzat Goienarekin batera joatea naturala da, bailara dutelako eragin eremu nagusi gure moduan, kooperatiba direlako gure moduan, eta horrez gain euskara dutelako lan hizkuntza eta hizkuntza erreferentzial nagusi. Kampus berriaren jarduera akademiko nagusienetakoa beraz komunikazio ikasketena izango da. Bi eraikin izango dira, bata eraberritua eta bestea berria. Hauen diseinua zaritu zaigu Garbine. Eraikinaren ezaugarri garrantzitsuenetako bat da Euskal Herriko ondare industrialaren parte dan eraikin badala. Horrek asko baldintzatu du eraikinaren diseinua. Mantendu behar izan du gaur egungo dakon etxura eta forma aldanik eta gehixan. Gu jun engare gehixau bi eraikin desberdin erakustera, eta horrekin lortzen dabe bai bi eraikin horrek azkenian izango dituen funtzionaltasun hori bai bere iztera. Funtzionamentu independentiak, baina erlazionatuta espazio horreik samur erabiltzeko. Eraikinak independenteak izan arren, zenbait instalazio partekatuko dituzte. Lan mundura hurbiltzeko sekulako aukera izango dute ikasleek. Teorizazioa unibertsitatean dago eta lana mundua gurean dago. Multimediatasun horrek emango za ikaslea ikuspuntu zabal bat edukitzekoa eta lan egiteko modu bat usten duguna etorkizuneko eta gaurkotik gu hasitza, baina etorkizuneko modua dela. UESIk fakultate bakar izaten jarraituko du, baina bailaran errotuago egongo delako Eskoriatzan, baina horrez gain baita Aretxabaletan ere kampus bat izango du Aretxabaletan.